Bueno, kaixo, arratsaldeon, ongi etorri San Telmo Museora. Ongi etorri ere hitzaldi hau estreminez jarraituko duzuenoi. Gaur gure artean Oier Araolaza dugu, eta berak genero identitatea Euskal Dantzaren eraikuntzan izeneko hitzaldia eskainiko digu. Gaia interesgarria da, oso, eta bueno, Euskal Dantzen munduan, beste hainbat arlotan bezala, genero rolak edo genero ezberdinen arteko desberdintasunak oso nabari ageri dira, edo ageri izan dira, ez? Eta, bueno, horrela zuk hobeto kontatuko duzu, binon, badaude dantzen jaskeran artean ezberdintasunak, nesken jantziak, mutilen jantziak, dantza egiteko erak, eta inkluso dantzak, ez? Nesken dantzak, mutilen dantzak, aurreskua ezagutu dugu mutien dantza bezala, eta, bueno, eskema horren inguruan hausnarketa egin du Oierrek, eta nik uste dut, gauza batzuk kolokan jarri ditula, ez? Lehenengo... Saiatu zera, bai. Bueno, labur-labur, aurkeztuko dut islaria, oso kurrikulum aberatsa, zabala du. Bera Oier Araolaza Arrieta, dantzaria, antropologoa eta kasetaria da. Informazio zientzietan eta gizarte eta kultura antropologia lizentziatua da. Euskal Dantza eta generoaren inguruan ikertu du Euskal Herriko Unibertsitatean, Mikel Laboa katedralen babesean. Gizarte komunikazioan doktore tesia egin du Euskal Dantza eta generoaren inguruan. Eta, bere ikerketarekin hainbat liburu eta argitalpenak ditu, besteak beste liburu hau, berak ekarri ditu alde batzuk. Dantzaria da, eta dantza irakaslea ere, dantza elkartearen eta dantza.eus webgunearen sortzailea eta editoria da. Eta, beste apunte bat ematearren, Eusko Jaurlaritzaren kulturaren Euskal Kontseiluko kidea da. Oier, zuitzako. Eskerrik asko, Ana, eta San Telmo Museorei, gonbidapen honengatik eta zueri, etortzeagatik, entzutera. Pixkatanak aurkeztu bezala, hori da, nire lan alorra, edo alorretako bat, Euskal Dantza, eta kasunetan generoa. Izan ere, dantzaria naiz, eta dantzataldeetan, badira urte batzuk, zenbait galdera, sortzen hasi zitzaizkigula, aipatzen zituen kontu horien inguruan. Hau da, dantza bat egin behar genuen bakoitzean, galdetzen genion gure buruari, hau orain arte guk ikasi dugun bezala nesken dantza da, edo mutin dantza da. Orain nola egin behar dugu? Egin ditzakegu neskek mutilen dantzak, egin ditzakegu mutilek nesken dantzak, hala egin ezkero nola jantziko gera. Badago dantza egiteko modu bat maskulinoa eta beste bat femeninoa, horrelako gauza dantzak. Aurrezko bat eskatu dute, neska jun behar da edo mutila jun behar da, edo bikotea. Horrelako zalantzak, ezta? Eta orduan, gure dantza taldeetan, sortzen zitzaizkigun zalantza hoieri, pixka bat, erantzunak bila, hasi ginen, aztarka, eta, hor ikasten joan garena, azkenean, nahiz eta nik azkeneko bultzada inman diodalako, sinatzen dudan, baina, badakigu, jakin ere ikerketa lanak nekez direla bakarkako lanak, nahiz eta askotan bakarka egin, baina elkarri zirika kontraste galdera, erantzun hipotesi aukera eta beste datu hau, eta azken batean talde bat edo sektore baten lana izaten da, eta hau ere alatxe da. Orain dela 24 urte argitaratu zen lehen artikulua, nik hemen aipatuko ditudan gauza batzuk zalantzan jartzen zituena, Fernando Rojok argitaratu zuen artikulu hori, eta arrazkero, hainbat lan izan dira. Eta hori izan da, nire lanaren lehenengo egitekoetako bat, ez? Hau da gure dantzataldeen jardunara begira, ni neuk nola, gure taldekidekin nola egin nahi dugun gaur egun dantza erabakitzeko,
Eta hori bera ere bazen holako kezka gainiretzat, ze pentsatzen nuen aldi berean, ez? Atzera begiratu behar dut, iraganera, tradizioara, historiara begiratu behar dut, gaur eta bihar nola dantzatu nahi dugun erabakitzeko, ez genuke horretarako beharrik izan beharko, ez da? Ze harreman mota eta nola antolatu nahi ditun gure dantzak oraingo balioekin eta oraingo ideiekin erabaki beharko genuke, ez? Baina bestetik, badakaude euskal dantzariok tradizioaren zama hori eta horri begiratzea ere gustatzen zaigu, eta justo ikusten genuen, lehenengo behintzat zantzuek erakusten zigutena da, esaten zena eta gertatu zena ez zetozela bat. Hau da, orain ikusiko dugunez, bazegoen gizur bat, mamu bat bezala, pixua handia izan duena, eta ohartzen edo hartzen hasita geunden horretaz, eta orduan pentsatu nuen, hau, beste ikertzaile guzti hauek biltzen ari diren informazio hau batu, eta hori, lan batean, pixka bat, eskaini beharko dugu, hau ebasteko. Eta horrezaz gain, ea saiatzen naizen, edo ahaleginduko naiz, behintzat, zer gertatu den, ez? Gezurra nola eraiki den eta nola eraldatu den ikuspegi hau, pixkat ulertzen, eta hori da. Tesiaren muina edo funtsa, UEUk argitaratu du, EHUrekin egin dut, zera, eta gero Udako Euskal Unibertsitateak argitaratu du, dantzanekin batera, eta guztiz zordun naiz izan ditudan bi tesi zuzendariekin, Leire Ituarte eta Nerea Aresti, nik aipatzen nuen lehenengo parte hori, hau da, bilketa lana egiteko gai nintzen, baina zer gertatu den hori ulertzeko ez nintzen iristen, eta haiek eman dizkidate gakoak, gero nik dantzaren alorrean aplikatuta argi egin didatenak, eta beraz alde horretatik oso eskertua nago eurekin. Nik ulertzen dut dantza gorputz hizkuntza bezala. Eta hau pixka bat ulertzeko, hau da, ohituta gaude berbazko edo hitz bidezko hizkuntzekin, nun hizkuntza bat osatzen duten hainbat ezaugarri daude, batetik badaude ezaugarri linguistikoki deskribatu daitezkeenak, demagun badago lexiko bat edo hitzak, eta badago hitz horiek elkarren artean josteko modu zehatz batzuk, kasu batzutan arau izenak hartzen dutenak, baina oro har ohiturak edo gramatikak izan daitezkenak. Hori bera nik dantzaren alorrean gorputz hizkuntza bezala ikusten dut, ez nik bakarrik, dantzaren ikasketetan diharduten antropologo eta koreologoek hori horrela defendatzen dute, pareko ezaugarriak. Hau da, baldin badaude berbazko hizkuntzetan hitzak, lexikoa, gorputz hizkuntzetan, bere badauzkagu unitate minimo edo neurriko unitate batzuk, pareko neurrikoak izan daitezkenak, ere esanahia daukatenak bere baitan edo izan dezaketenak, eta baita keinu edo mugimendu edo urratxoiek elkarren artean josteko edo antolatzeko modu zehatzak ere bai. Berbazko hizkuntzetan badago fonetika bat, hau da, ze soinu hartzen duten hitzek edo berbek gure komunikazio horretan. Eta dantzan badaukagu agian ez horren beste soinua, nahiz eta batzutan badago nere soinua, ez? Baina gehiago hartzen du horrek gorputza forman, estetikan. Hau da, badago keinu bera edo mugimendu edo mugida edo urrats bera egiteko estilo edo estetika desberdinak. Eta hizkuntzetan horrek aukera ematen digun bezala hiztunak kulturalki, geografikoki, generazionalki kokatzeko, dantzan ere gauza bera gertatzen da. Identifikatu dezakegu jendea, pauso bera egiteko modu desberdinagatik, eta horrek jatorria edo irakaslea zein izan duen, edo ze belaunalditakoa den, edo ze herritakoa den, ezagutzeko aukera ematen digu.
badaude, hori, gramatikak, arau sistemak, nola antolatzen diren guzti hauek, baina badaude ere bai esanahiak. Hau da, gauzak kontatzeko moduak, tradizio literarioak, simboloak, metaforak. Eta berdin gertatzen dira batzuetan, zein bestetan. Euskeraz norbait antzarraperratzera bidaltzen dugunean, eta norbaiti hori gazteleraz itzuli behar digunean, ez digu esaten que te vayas a errar gansos. Baizik eta esanai hori izan dezaken beste metafora bat erabiltzen dugu. Que te vayas a la mierda, básicamente, ezta? Orduan, hori ere gertatzen zaigu gorputz hizkuntzetan, hau da, baditugu gauzak egiteko eta kontatzeko eta irudikatzeko gure tradizio propioak, tradizio simbolikoak. Eta, bueno, parekotasun horretan, berbazko hizkuntzetan munduan zehar baditugun moduan hainbat hizkuntza, euskara, gaztelera, inglesa, frantsesa, txinera, alemanera, gorputz hizkuntza edo dantza hizkuntzetan ere baditugu hizkuntzak, zehatzak, horiek aurrera emateko. Eta nire ustez behintzat, euskaldunon berbazko hizkuntza euskara dan bezala, euskaldunon gorputz hizkuntza edo dantza da euskal dantza. Beraz, nik horrela ulertzen dut euskal dantza eta nire ikerketa abiapuntu horretatik abiatzen da. Eta gainera, zorioneko izan naiz, nire dantza ibilbidean, badirelako orain dela 30 urtetik gora, hemen argazkian jarritako 2 pertsona hauek ezagutzeko aukera izan nuela, Juan Antonio Urbetz eta Marian Arregi, eta haien eskutik, haiek ohartarazi gintuzten guzti honetaz, hau da, nola gure dantzek badaukaten esanahi multzo bat tradizioz transmititu dena, eta horiek ezagutzea funtseskoa dela hizkuntza honi, gorputz hizkuntza honi berriz ere jarraipena emateko eta elkar ulertzen jarraitzeko, hau da, beretan hizkuntza funtzionala izaten jarraitzeko eta ez, etena eragin duen hizkuntza bat. Naiz eta ikusiko dugun bezala, nik uste dut, etena izan dugu. Adibide bat jartzeko, atzera jungo naiz, ze hemen adibide garbi bat jarri ziguten, Juan Antoniok eta Marianek, eta da, sokadantza, dantzakorda, eskudantza, zortziko, aurreskudantza, luze, hau da, sokan egiten diren dantzen adibidea. Eta izen guzti horiek azken batean dantza berari erreferentzia egiten diote. Gaur egun, aurresku bezala ezagutzen dugun horri, baina bere aurreko moldean, eta hori da sokan. Bide batez, etxe honetan gaudela, aipatu behar dut, irudi hau, hemen daukagun irudi hau, gure herrikoa dena, Arrateko erromeriakoa, sokadantza bat agertzen da, 18. mendeko grabatu bada hau, eta hemen Santelmo Museoan gordeta dago grabatu hori. Bueno, sokan, dantzatu izan gara Euskaldunak azkenengo gutxienez 4-5 mendeetan. Hori izan da gure erromerietako eta dantzaldietako egitura koreografiko nagusia. Behin eta berriz, errepikatu dena. Aldatu dira modak musikalak, aldatu dira hori dantzatzeko erak, urratsak egiteko moduak, erritmoak, baina egitura koreografikoa behin eta berriz mantendu da. Eta hau da, aipatzen nuen, Arrate gaina, erromeria horretan, nun festa egun batean, egin zitezken lasai asko, 15, 20 aurresku edo sokadantza. Horixe baizen festaren sistema ritual protokolario nagusia. Mezaren ondoren, hasten ziren lehen aurreskua izaten zen ohorezko aurreskua, eta hor parte hartzen zuten
jauntxoek, kasu askotan 18. mendera arte apaizak izaten zuten, ez bakarrik aginpidea Eliza barruan, baizik eta baita kanpoan oso dantzazaleak ziren, eta beraiei gustatzen zitzaien maiz lehen soka hori ateratzea eta beraiek dantzatzea. Eliza barruan horrek eragiten zituen hainbat kezka, eta azkenerako poliki hori baztertzen junala herriko agintariak, alkate eta, pixka bat, ekonomikoki boterea edo gaitasuna zeukatenak hasi ziren horren testigua hartzen eta beraiek egiten zuten lehenengo aurrezkoa. Baina ondoren etortzen ziren herriko kuadrilla eta lagun talde bakoitzak nork bere ateratzen zuen, eta hau izatzen modua herri desberdinen arteko neskamutilak elkarrekin harremanetan jartzeko, elkarrekin dantzatu, eta ondoren beste urrengo aurreskuari bidea emateko. Berdin gazteak beraien parrandetarako, ikusten ditugu, sokan, elkarri eskutik emanda, berdin esteietarako, ezkontzak ospatzen ziren nola elkarri eskua emanez, eta azken batean, estei batean, ezkontza batean, bi familia lotzen dira. Eta zer simbolo ederrago, lotura hori elkarri eskuak emanez eta elkarrekin dantzatuz egitea baino, ezta? Edo agintariak, jakina, zer eta beraien botere nagusitasuna eta herri bakoitzean nor den, jaun eta jabe erakusteko aukera ematen ziena. Naiz eta beraien artean urte osoan mokoka aritu, politikoki sestran lehia horretan, urtean behin, elkarri eskua eman, eta herriaren ordezkari bezala, herri horri tira egiten jarraitzeko, soka bereko kideak garela erakusteko kapaz ziren eta elkarrekin, eskuz esku, kontaktu fisiko zuzen horrekin, eta sokaren ideia horrekin, euskaraz gainera badaukagu, hau ez da nire sokakoa, hauek gure sokakoak dira. Eta hori, soka honen ondorio da. Hau, azken batean, agintariek dantzatzen dutenean, herriaren ordezkaritza delako hor dantzan dena, eta azken batean, herria da, ordezkatua, eta elkarrekin eskutik eskura bizitza honetako dantzan, naiz eta desadostasunak izan, erakusten dute gai direla urtean behin mantentzeko soka hori lotuta eta herri nortasun hori edo batasun hori agertuta. Urbentzek oso lan polita egin zuen, orain aipatutako 1984an argitaratu zuen hau, eta egin zuen orain 200 urte, idatzitako liburu batean, Juan Ignacio Iztu eta Zaldibiarrak 1824an argitaratu zuen Gipuzkoako dantzen inguruko lan eder bat. Eta lan horretan, aipatzen zituen zenbait ohitura aurreskuaren inguruan. Nola, Goierriko alkateek gonbidapenak egiten zizkieten beraien herrietako jaietan inguruko edo auzoko aldameneko herrietako alkateei eta herrira etorri, norberaren herrira etorri, eta aurreskuan, lehen aurresku, ohorezko aurresku horretan, elkarrekin dantzatzen zuten, batek aurresku eta besteak atzesku askotan. Eta hori, batetik simbolikoki, herrien arteko lotura hori erritualki agertzeaz gainera, oso praktikoa gertatzen zen, ondoren, dantza egin ondoren, elkarrekin zerbait jan, edo hartu edan, ondoren bazkaldu, eta azkenean politika den hori egiteko protokoloa eskaintzen baitzien. Hau da, ondoren, izan zitazketen desadostasunak edo elkarlanerako beharrak hor hitz egiteko aukera izaten zuten, baina lehenengo elkarrekin dantzatu ondoren. Eta Urbentzek egin zuena da, gonbidapen eta elkarrekin aurresku dantzatze sistema hori
mapa baten jarri zuen iztuetak kontatzen dituen gonbidapen guztiak. Eta horrela ikusten duzuen nola Goierri osoa, oso letra txikia dauka eta ez da ikusten, baina idea bat iteko, hemen erdi inguruan Beasain dago, ondoren gainean Ordizia, orduan Beasainera etortzen da Ordiziko alkatea, eta Ordizira joaten da Beasaingoa, baina Ordizikoak gainera itsasondogorekin ere dauka truke bera, eta itsasondok, ostea, legorretakin izan daiteke? Bai, nik uste bai ez da? Gertutasunagatik izan daiteke. Eta legorretak ikastegietakin, eta ikastegietak alegikin, eta alegik orain dainekin, eta ikusten dugu horrela, nola, sistema honen bidez, Goierri osoa, eskualde osoa, artikulatu egiten den, ez? Zer, eta aurreskua dantzatzeko, elkarrekin dantzatzeko aurreskua. Orduan, horregatik esaten dugunean gorputz hizkuntza honek badituela ere funtzioak, simboloak, esanahiak, ez dela estetika hutsa, horretaz ari gera besteak beste. Adibide horren pixka bat irudi bezala ikus dezakegu 1912 Beasainen agintarien dantzasoka, eta hemen ezkerretan txuriz jantzita dagoena da Beasaingo alkate zena momentu horretan, Jose Miguel Iturrioz. Ez dakigu esaten atzezkua Ordiziko alkatea zen, ala ez, gaztetxoa dirudi ala izateko, baina auskalo. Eta ez dakigu ere, egia esan, noiz arte iraun zuen iztuetak deskribatzen digun sistema hori. Baina bai dakiguna da, euskal sistema protokolarioan aurreskua izan dela egitura zentrala. Gaur egun, badakigu, edozein ekitaldi garrantzitsutan aurreskua eskatzen dela. Baina gaur egun, eskatu edo kontratatu egiten da. Eta dantzariokor mercenario papera jokatzen dugu. Baina hori ez da horrela izan. Ikusi dugu, agintariak eurak ziren hori dantzatu eta gorpuzten zutenak. Eta horren adibide, egun hauetan, lasterrez, aberri eguna izango da, lehenengo aberri eguna Bilbon. Eta hemen ditugu, garai hortako agintari abertzaleak, ordezkari politiko abertzaleak, aurreskua elkarrekin dantzatzen. Ez zuten inor deitu beraiei dantzatzeko. Eta gauza bera ikusten dugu, 1929ko aberri egunean. Aberri egun beltza. Izan ere, astebete lehenago aldarrikatu baitzuen Frankok, gerra zibilaren bukaera, eta beraz, bando kolpistaren, nazionalaren garaipena. Astebete ondoren, erbesteratuta ziren Eusko Jaurlaritzako ordezkariak, gehienak lehendakaria Parisen zen. Baina gainontzekoak bildu ziren Donibane Loitzunen. Eta bertan ospatu zuten aberri eguna. Eta nola ospatu zuten? Ez zuten ekarri inor aurreskua dantzazi ezaien. Ze hori ez da dantzari individual batek solte inori begira egiteko dantza. Ez. Hori herri baten dantza da, eta herri horren ordezkariek beraiek gorpuztu behar dute. Eta gainera, eskuz-esku. Eskuz-esku. Zen momentu horretan, inoiz baino gehiago, beharrezkotzat jotzen zuten batasun hori. Izan ere, gerra galduta, erbestean, etorkizun guztiz beltza, bai pertsonalki, baina batez ere, momentu horretan, herri bezala. Eta hori, nola, ez da ospatzen den gauza bat, baizik eta irudikatu eta bizi egiten den zerbait. Eta hori nola egin zuten, elkarri eskuak emanez, eta elkarrekin aurreskua dantzatuz. Telesforo Montzonda hemen ezagutuko zenuten, aurresku lanetan dagoena, sokan dire garai hartako Leizaola eta beste hainbat ordezkari politiko, eta hemen ikusten ditugu aurreskua Telesforo Montzon bera, desafioa dantzatzen aurrez aurre. Esaten dudanean, gure hizkuntza, gorputz hizkuntza honen esanahia guztiz galduta daukagunean,
daukagula honetaz harinez. Ez dugu gure euskara, gorputz euskara, ulertzen. Ze hori pentsatu nahi dut, nik ez dugula ulertzen. Ze bestela egiten ditugun gauzak edo dantzatzen ditugun aurreskuak benetan oso gauza tristeak dira. Elkarrekin eta eskutik eskura dantzatzen duen herri bat izatetik pasatu gara bakarka eta ez dantzatzera, baizik eta nola dantza egiten duen batek begiratzera. Bueno, Wikipedian sartzen gera eta ez da hori bakarrik aurkituko dugun okerra. Badago beste oker bat eta gaurko gaira hurbilago ekarriko gaituena. Eta da, tradizioak ala eskatuta dantzaria gizonezkoa izaten zen, esaten digu Wikipediak gaur egun oraindik. Eta hau, nondik dator? Daukagun lehenengoetako testigantza ez lehena eta ez azkena, baina bai soka luzea ekarriko duena, eta ez gure gustoko soka, Aita Donostiarena da. Aita Donostiak esan zuen, Euskal emakumeak, orain dela 100 urte inguruko kontua da, Euskal emakumeak ez du dantzatu. Ez behintzat hitzak gure artean duen esanahiarekin. Dantzan izaten da. Eta dantzan parte hartzen du, baina ongi esana izan den moduan, dantzatua izateko da. Bere aurrean gizonak, bere trebetasunak ageri ditzan. Aurrezkoa sari da. Aurrezkoa sari da, eta hain zuzen ere, sokan egiten den aurrezku horretaz, nun momentu batean, lehen sokako gizonezkoek gonbidatzen duten emakume bat, eta emakumearen aurrean dantzatzen duten. Eta hori, dantzatua izatea, hau da gizonezkoaren dantza horren jasotzailea izatea da, momentu horretan emakumei aurrezkuan aitortuko zaien maksimoa. Hori da, beraien parte hartzea gehienera ere. Hori da, Aita Donostiak esango diguna. Ideia hau, gezurra dena, eta gero ikusiko dugu hori, baina, esaten da gezurrak zera bidemotza egiten duela edo hankamotza izaten dela, gurean, bueno, nahi baino luzeago egin du. Adibide batzuk, 20. mendean zehar eta 21. mendean ere, ideia hau errepikatzen jarraitu dutenak. Bernardo Garrok 76an idazten du. Aurrezkoan emakumek ez dute dantzarien omenaldia jaso besterik egiten. Sokan parte hartzen dute, baina ez dute bertan dantzatzen. Oso antzerakoa, beste modu batera esan da, baina ia esateko modua ere oso gertu da. 76an. 2008an, hau argitaratu zen, Maria San Sebastianen artikulu batek, Maria San Sebastianek argitaratu zen, Eusko Ikaskuntzaren Gentil Baratz aldizkarian. Eta, bueno, horrek esan nahi du, Gentil Baratz da Eusko Ikaskuntzaren folklore sailak argitaratzen zuen aldizkari bat, eta beraz, pentsatzekoa da, gutxienez, folklore alorrean ezagutza minimo bat izango zutela, bai egileak eta bai onespen eman ziotenek. Eta esaten du Mariak, dantzak gizonezkoen patrimonio izan dira eta dira. Dantza publiko eta ohoragarri guztiak gizonezkoek egiten zituzten. Orain gutxi, ni tesi egiten ari nintzela, El Correon agertu zen artikulu bat aurrezkoaren inguruan. Eta kazetariak esaten zuen, balzen egiten antzina gizonek bakarrik dantzatzen zutela euskal dantza ezagun hau? Nik hau irakurri nunean, berakin harremanen jarritzen nintzen eta galdetu nion, ea nundik dokumentatu zen, niri interesatzen zitzaidalako, ez? Eta zen ziren, ez, nik dantzataldetara deitu dut, eta dantzataldetako zuzendariek esan didate hori. Eta ez batek bakarrik, baizik eta hainbatek berretxia zen. Eta ados, ongi jasoa, eta niri oso ongi datorkit konturatzeko gezurrak indarrean jarraitzen duela. Ze gezurra da, ala egia da. Hau galdetzea ere, hau da, emakumeak ez aldira dantzatu, gure historian. Bueno, bai.
historialariek, folkloristek, antropologoek bildutako dokumentazioaren arabera, baditugu testigantzak erakusten dutenak euskal emakumeak normal ez dakit, baina usu, maiz, ugari dantzatzen zirela, bi bloke, pentsatu daitezken bi bloke nagusietan. Hau da, batetik dantza sozialetan, dantza sozialak erromeriak. Erromeriak izan daitezkenak plaza edo kaleko edo mendiko erromeriak, baina baita saraoak edo deituko direnak garai batean, eta da etxe barruetan, kasu batzuetan, udaletxeko ganbaretan edo etxe handien patio edo saloietan egiten ziren dantzaldietan. Bueno, horietan kontatzen digute, bai kronikaren aipuek, debekuek, eta isun eta zigorrek esaten digutena da, emakumeak dantzatzen zirela. Debeku, isun eta zigorrena, bitxia da. Ze, azken batean, behin debekatzen edo ukatzen denean zerbait, esan nahi du, ordura arte behintzat egiten zela. Baina, etengabe debekatzen denean zerbait, esan nahi du, ez bakarrik ordura arte, baizik eta ondoren ere jarraitzen dela egiten, eta horregatik behartuta daude debekatzen jarraitzera. Orduan, ukatu nahi dutena, edo debekatu nahi dutenaren berri ematen digute debekuek, eta guretzat alde horretatik orain, garai hartako emakumeentzat bat ere etzen bezala interesgarria, guretzat orain bada. Eta bestetik, liturgia kristauan ere bai, ze hau da, igual, agian arraroena edo gehien kostatzen dena ikustea, hau da, Eliza Katolikoaren liturgiarekin lotutako ospakizunetan, hasi korpusetako prozesioetatik eta tokian tokiko santu eta patroien ekitaldietatik, gabonetako bereziki ospakizunetatik, bai Eliza barruan, bai Elizatik kanpo, bai prozesioetan dantza itinerante bezala agertuko dira, behin eta berriz, emakumeak ere bai dantzan. Emakumeak ere bai dantzan. Hemen badaude adibidatu, bai Katxopinen, Ibarguen eta Katxopinen kronikan, 16. mendekoak ekarri ditutola zaharretako batzuk, azkenengo hau orgoian letra txiki hori da jatorrizko kronikaren zera, hemendik ezin da ezer asko ulertu, baina Donibane Loitzuneko testigantza bada, Frantziako erregegaia, bere erreinua izango zen hartan ezagutzera egindako bidai horretan, haren kronikaria jasotzen du ikusi zituela Donibane Loitzunen neskatilak euskal eran dantzatzen. Hori 1575an. 16. mendean nahiko ugari, 17. mendean ere bai. Baina irudi hau, polita da, ze garai horretako daukagun irudi ederrena da, euskal dantzari batena, eta ara, emakumea da, dantzan ageri dena eta ez gizonezkoa. 1529ko irudia da, Weiditze egina eta testu horretan esaten duena da, horrela dantzatzen dira Bizkaian emakumeak. Bueno, aipatzen izuena, 17. mendean ere ugari izango dira testigantzak, askotan gainera gero, garai hartan ere ziurrazki, baina pixka bat baztertuak eta gaitzetziak izan diren ijituek eginak. Emakume ijituak agertzen dira Lizarran dantzan, eta beste zenbait tokitan. Eta gero, Iruñako adibide hauetan, adibidez, 4 gizon eta 4 emakumek osatutako dantzari taldea. Oda, 8 taldeak oso ohikoak izaten ziren, baina erdi eta erdi. Edo, Abadiñon bertan, 8 reales a las gitanas por la danza del día Santrokaz. Gaur egun, ere, azken urteetan pandemiarekin ez, baina Santrokazetan jarraitzen da dantza egiten, eta oin gutxi arte 8 gizonezkok egin dute dantza, eta ez ijituak, emakumeak. Bueno, bai, mordoska bat dia horietakoak, eta badauzkagu ere, debekuak. Eta debekuak, 17. mendean, oraindik eta progresiboa izango da, 16, 17, 18 mendeetan,
etengabe, gero eta gehiago estutzen jungo da, zera, pixka bat debekuaren eta presio hori. Eta hori, dauzkagu emakumekin dantza egiteatik, edo debekuak, Durangon, debekua emakume eta apaize korpus prozesioan dantza egiteko. Aipatzen dizuena, biak ohikoak ziren, apaizek dantza egitea eta emakumeek ere dantza egitea. Eta, batez ere hau Trentoko kontziliaz geroztik, zera, sinodo bakoitzean, eta zera, eliz barruti bakoitzean beti egongo da horrelako tensio eta nahi bat, bai apaizak eta bai emakumeak dantzatik kanporarazteko. Otxagabin, adibidez, apaiza salatu zuten, emakume zuberotarrekin dantza egiteagatik. Bi gauzak batzen ziren hor, apaiza dantzan eta gainera emakumeekin. Okerrena. Eta, Ontiberosek hemen sinatzen duen debeku mota hau izango da, behin eta berriz agertuko zaiguna. Que prohíban y estorben por todos los medios que les fuere posibles dichas danzas. ¿Qué danzas? Bueno, pues las danzas y bailes de hombres y mujeres mozas trabados de las manos, aurreskuan edo soka dantzan ikusten duen bezala, que en los días festivos se usan por esta tierra. Hau da, debekua da, baina aldi berean gaur egungo ikuspuntutik esaten nahi digu ohikoa zela kontu hori, nahiz eta ez gustukoa izan. Eta zer ikusten zuten, hor gaitzesteko eta, nahiko jakina da, ezta? Elizarentzat emakumea eta bereziki emakumea dantzan izango da deabruak erabiltzen duen trampa, gizonezkoa galbidean, bekatuan erorrarazteko. Hori da, funtsean. Eta azten baldin bagera pentsatzen Adan eta Ebakin, eta Salomerekin eta historian izango diren zera guztiekin, dago emakumea eta tentazioa eta askotan hori dantzan, tentazioaren ideia hori dantzaren bidez agertzen da. Eta gainera, hau hitzez hitzer esango dute, edo sentiduko dute, eta da, deabruak, deabrua zela emakumeak dantzan jartzen zituena gizonezkoak bekatuan eror arazteko. Aita Larramendik ere egingo digu horrelako apunte bat horren inguruan, eta esatengo du, las danzas en lo antiguo, especialmente las de mujeres, eran y se hacían con tal primor, destreza, habilidad y arte diabólica, que a los mirones los hechizaban y los tenían absortos y encantados, aún independientemente de tanta horrura de lascivia. Hau da, emakumea zen gizonezkoen galbidea. Baina Aita Larramendik oso kontu interesgarri bat izango du auzi honetan. Aita Larramendik bere garaiko gainontzeko elizgizon, misilari eta pixka bat apaiz dantzaren kontrakoen aldean, dantzaren eta baita emakumeek dantzan egiten jarraitzearen aldeko jarrera izango du. Eta hau, berezia izango da, eta gainera, Aita Larramendik eraikiko du argumentario bat hori defendatu alizateko. Eta gerora, horrek bidea egingo du, eta oso interesgarria gertatuko da, nahiz eta bukaeran kalterako izan. Baina hasiera batean, onerako izango da. Zein da kontua? Aita Larramendik izango du, euskaldunak, badakizue, momentu horretan euskararen jatorriaren inguruan ere badagoela ikuspegi bat, euskara kokatzen duena Babelen hitz egiten zen hizkuntza haietako bat bezala, eta beraz jainkoak sortutako hizkuntza litzateke euskara, eta hain justu Tubalek karria edo Euskal Herrira, eta ondorioz, Tubalen semeak ginateken euskaldunok jarraituko genuke hizkuntza bibliko bat hitz egiten, eta horrek, horrelako pedigri berezi bat emango liguke euskaldunoi. Ginelako euskaldunak sortzez bere hasieratik jainkoaren ondorengoak eta ondorioz kristau zintzoak. Eta hau funtsezkoa izango da
Aita Larramendiren ikusmolde horretan. Esango du, Euskaldunak, kristau zintzoa gara gure sortzetik, gure jaiotzatik. Jaiotzen gera Euskaldun eta kristau, fededun. Beraz, Euskaldunok egiten ditugun gauzak danak daude kristau doktrinaren barne. Gu geu gera, lehen kristauak. Eta emakumeak zer? Gerora, zaila gertatuko den, ulertzen zaila gertatuko den ikusmolde bat dago 18. mendean. Eta esango du, emakumeak lehenago direla Euskaldun emakume baino. Hau ideia hau, aipatu nahi dut, ni tesia egiten ari nintzen bitartean, ikasi nuela, jakin nuela, Bakarne Altonaga ikertzaileari esker. Berak aztertu ditulako gauza hauek, eta bere tesian hau Larramendi eta eri dedikatu zion hainbat atal, eta honin argia berak eman zidan. Orduan, zein da kontua? Euskal emakumeak, kristauak, zintzoak, sortzez fededunak direnez, egiten duten guztia ere halakoa da. Eta nekez egingo dute ezer bekatuzkorik. Beraz, euskaldantzak, euskal emakumeek, euskaldantzak, euskaldunok egiten genituen eta egin behar ditugun bezala egiten dituzten neurrian, ongi daude. Horiek ez dira bekaturako galbide edo arazo. Hori, eta bueno, eztabaidarako izango du, helduleku bat hor, baina ez pentsa. Gainontzeko guztiak edo gehienak guztiz kontra zeuden, eta erauntxia ikaragarria izan zuen. Adibide bat, oso espresiboa eta adierazgarria delako Fray Bartolome Madariagakoa, Santa Teresako Fray Bartolomeren Euskal Herrietako olgeta eta dantzen neurrizko gatz ospindu bat sermoitik. Zer esaten digu Fray Bartolomek? Dantzan egitea berez pekatu izan ezarren, hau da, orokorrian, igual esango behako maila teorikoan, dantza egitea ez da pekatua, baina Euskal Herrietako fiestetan egiten da moduan pekatua da. Suerte txarra. Suerte txarra. Eta zer gertatzen daba Euskal Herrian? Beira, herri batzuetan neskek hasten dabe eta kumpliduten dabe mutilez edo gizonez dantzia. Lehenengo soka, aurrezkoaren soka hori ikusi duguna, emakumek ateratzen dutela. Hori da okerrena. Eta gero, gainera, gizonezkoak jokatzen dute Aita Donostiak emakumei egosten zien papera, zein egon, kontemplatu, baina sujetua, geroko moldean edo pixka bat ezarriko den horretan, protagonista gizona da. Eta Fray Bartolomek esaten ari diguna da, Euskal erromerietan kontrakoa gertatzen dela. Emakumeak hartzen dula agintea, hartzen dula gidaritza, ekimena, iniziatiba, berak ateratzen du soka eta berak aukeratzen du norekin dantzatu nahi duen. Hori da okerrena. Eta berak ala esango du. Ta kumpliduten dabe mutilez edo gizonez dantzia, itxusiago eta lotxagaldukuago baino ez da. Gure zera alabak esango lukun bezala, hau ez emitidu. Lo puto peor. Hola, hitz egiten dut. Bueno, bai, emakumeak aurrezko dantzatzen zituzten, ez bakarri dantzatu, atera egiten zituzten sokak. Eta bidaiariek, kanpoko bidaiariek ez zeukatenez
arazo hori ikusitakoa kontatu, horrelako gauza kontatzen dizkigute. Adibidez, Fischerrek, 18. mendekoaren azkenengo urteetan, Bilbon ikusiko du erromeria bat, eta esaten du. Bizkaitarrek dantza nazional badute, azkenerako fandango espainolaren antzera bukatzen dena, eta zeina danborin eta txirula txikiz egindako musika berezi batekin laguntzen den. Neska eta emakume multzo bat eskutik heldu eta lerroan antolatuta mugitzen da. Bakarrik lehenengo dantzariak egiten ditularik pausoak tarteka gainontzekoengana giratuz. Gaur egun oraindik Bizkaian erregelak edo sokadantzak horrela dantzatzen dira. Lehen dantzaria aurreko eskua, eskudantza horretako aurreko eskua, biratuz eta atzera begira dijoala dantzatuz. Baina hori emakumek ere egiten zuten, bai 18. mendean eta gero ikusi dugun bezala 19. mendean. Baina 19. mendea hasieran aipatu dugu lehen Juan Ignacio Iztueta 1824ko liburu horrekin, eta liburu horretan beste zenbait gauza gertatuko dira liburu horrekin batera. Eta da, ilustrazioaren eragina euskal ikusmoldean eta kasu honetan gure dantzetan. Zer gertatuko da? Iztuetak erabiliko duen argudioa euskal dantzen praktika eta iraupena defendatzeko Larramendiri hartuko dio, neurri handi batean, hau da, euskaldunok ez dugula ezer bekataririk edo galbidean jarriko gaituenik egiten, zintzo eta puru egiten dugula, baina hori indartzeko saiatuko dena da euskal dantzen perfekzioa justifikatzen edo agerian uzten. Hau da, euskal dantzak, ez da bakarrik euskaldunok garala perfektuak, baizik eta euskal dantzak ere dirala perfektuak. Eta hori nola frogatzen du? Ilustrazioak dakarren munduaren ikuspegi kategorizatu, sailkatu, jerarkizatu hori, egokitzen du naiz eta kaltzadorearekin euskal dantzetara. Eta orduan, esaten du, erabiliko du horretarako beste idazle ilustratu baten aipua, Zamakolak. Zamakolak urte batzu lehenago idatziko du. Estas danzas, aurreskuari buruz ari da, sokadantzak edo eskudantzari buruz. Estas danzas empiezan comúnmente por los jóvenes solteros. Siguen después las solteras, luego los hombres casados y por fin las mujeres casadas. Batetik berriz ere, esaten ari diguna da, emakumeek ere ateratzen zituztela beraien sokak. Baina, berak planteatzen du horrelako eskema bat, orden bat. Dantzak ez dira, ez da bakoitza nahi duenean, ez. Euskaldunok oso antolatua gera eta badago orden jakin bat, dantza horiek iteko. Iztuetak hori, berez susmoa daukagu Zamakolarena ere, zalantzan jartzeko izan zitekeela, baina Iztuetak erabiltzen du hori sortzeko baita aurreskuen horrelako kategorizazio bat. Hau da, gizonek dantzatzen baldin badute, berak deituko dio gizon dantza. Gazte dantzatzen badute, gazte dantza. Etxeko andre dantza, galaien eskudantza, edo neskatzen eskudantza. Izenak jarriko ditu. Izenak, nik esango nuke, asmatu egingo dizkiela dantza hoieri. Ze ez aurretik eta ez ondoren, ez ezkigu agertuko inun izen hoiek erabiltzen direnik dantzak izendatzeko. Gehienetan erakuliko da, eskudantza, aurreskua, sokadantza, eta kitxo. Sortziko, baina ez genero eta adin kategoriaren araberako antolaketarik eta ez da ere, antolaketa izan ziteken, hau da, laguntaldeak edo, multzoak egotea, baina ez zeukaten dantza horiek izen propiorik segun eta nork dantzatzen zuen. Eta Iztuetak ez du bakarrik hori egingo, baina baizik eta gainera, esango digu desberdin dantzatzen direla batzuk eta besteak. Ze gertatuko da? Lehenengoa, berak gero jerarkikoki antolatuko ditu. Garrantzitsuena lehenengoa, zein da garrantzitsuena? Gizonena. Eta pasatuko ditu ez dakizen bat orrialde gizon dantza deskribatzen.
pasatuko da hurrengo eratara, eta ja ez daka zerrez kontatzeko. Ze dantza berra esan. Orduan, bakoitza despatxatuko du, bizpahiru parrafotan, eta kitxo. Kasu batzuetan, jarriko ditu, xehetasun batzuk ustez desberdinak izan zitezkenak, baina nire ustez oso zalantzagarriak direnak. Zer daukagu 19. mendean? Bueno, emakumeak aurreskuak dantzatzen normal. Pentsatzen dut, hortik nik ja nahikoa lan ditut hemendik irakurtzeko, bueno, esan behar dut ere miopea naizela, baina, batzuk irakurri eskizuet. Adibidez, Azpeitian, 1806, Durangoko Pontxera esaten zioten neskatxa gazte batek, Andre dantza modu estiandiko bat zeinak dantzatu zuen txit ederki. Jurretan, karristadetan, ingelesez dagoen testigantza bat, 1826an. Emakume talde bat, sartu zen belardian, elkarri eskutik emanda, eskuz-esku eta lehenengoak dantzatzen zuen. Deustun, 46an, antiquísima costumbre que después de misa mayor bailen un sortzico las mujeres casadas, en el que se da el primer puesto, o sea, el aurresku, a la mejor danzarina del pueblo. Bueno, Portugalete, aurresku, el cual lo hizo primorosamente Antonia la modista. Algortan, la aurreskulari bailó con gran propiedad y soltura. Mordoska badaude, Donostian adibidez, erreginak eta, bueno, familia, ama alabak, hemen pasatzen zituztenean udaldiak, ohikoa izaten zen haien omenez eta haien... Beste kontestu batzuetan ere bai, baina kontua zer da, kasu horietan beti izaten zirela kronikariak horren berri jasotzen zutenak, eta orduan horien testigantzak bilduta dira. Eta orduan, ohikoa zen ere, erregina bainatzen laguntzen zuten emakumeek, las baineras, deitzen ziotenek, haiek eurek dantzatzen zuten, beraiekin, azkenean udaldia pasatu zuen erreginari eta lagundu zuten erreginari, azken egunean jun aurretik dantzatzen zuten aurreskua, beraiek sokan, eta erreginak pixka bat ikusi edo jasotzen zuen dantza hori. Horre, 1889an, las bañeras que zapatearon de lo lindo. Edo alkatearen alaba ere bai, inició el baile la hija del alcalde. Bueno, ikusten badin baduzue, lehen mundu gerlaren hasierak inguruan, 1914an, daukagu hor azkenengo testigantza, ze izan ere, hor bukatuko dira gehienak. Bakar batzuk jarraituko dute, baina horiek nobedadetaz enteratu ez zirelako. Ikusiko du gero hori. Baina, 19. mendean oroar oso ohikoa izango da. Eta badaude, testigantza interesgarriak ez bakarrik sokadantza edo sokan egindako aurreskutakoa, baizik eta txapelketak. Eta txapelketak oso interesgarria dira, ze esaten digute ez zegoela ez da ere dantza egiteko modu desberdinat gizon edo emakume izan. Zergatik? Bilbo, San Roque de Romería, 1884, aurresku txapelketa. Eta 7 parte hartzaile. 4 gizon eta 3 emakume. Kategoria bakarra. Ez dago beste kategoriarik. Da aurresku txapelketa. Eta lehenengoa geratzen da Antolin Zubizarreta. Eta bigarrena Maria de Urquijo. Hau da, aurreskoa zan. Danak berdin egite zuten? Ez, denak desberdin. Denak desberdin. Baina ez desberdin gizon edo emakume zirelako. Baizik eta desberdin bakoitzak nork bere etxeko herriko auzoko maisuaren moldea eta norberak jartzen zuena, han, jokoan jartzen zelako. Eta ez zeudelako bi aurresku desberdin. Desafioetan ere, hau da, aurreskuan sokan jartzen zenean aurresku eta atzezkoaren arteko, nor gehiagoka hori oso ohikoa izaten zen, biek desberdin egitea. Gero 20. mendean, ezarriko da berdin egitea, baina ordura arte desberdin. Eta ondoren, 20. mendean sartuta ze gertatuko da? Hasiko direla sortzen kategoria bereiziak gizon eta emakumeentzat aurresku txapelketetan ere bai.
Orduan ditugu, concurso de aurreskulari solo para hembras. Begoñan, aurresku txapelketa, ancianas mayores de 59 años, hombre, anciana, pixka bat, que mejor bailen nuestro baile nacional, el aurresku. Bai, hau ere polita da, ez 59 urtekueri anciana ditzegatik, hori ez da bat ere egokia, baina, bai, adinekoen aurresku txapelketak egiten zirela. Bai gizon eta bai emakumeek parte hartzen zuten horietan, eta batzutan izate ziren, kasu honetan da, 59, baina badira 70 edo 80 urtetik gorako aurreskularientzako txapelketak. Eta hori da beste kontu bat, esango genuke azkenengo mendean, galdu duguna, eta da, dantzak ez daukala adinik. Dantza ez dela bakarrik gaztetxoen kontua, baizik eta adin guztietan egiten den jardura dela, eta baita aurreskua txapelketetan ere bai. Erandion 1910ean, Basauri 1916ean, emakumeen aurresku txapelketa. Horiek izango dira azkenengo emakumeen aurresku txapelketak. Hortik aurrera, gizonezkoen aurresku txapelketak eratuko dira, eta emakumeenak desagertu egingo dira. Zergatik? Urte horretan bertan, 1915ean, aurreko urtean, 1916ean da azkenengo txapelketa, urte bat lehenago, formulatuko da lehen aldiz gezurra. Ze hau gezurra da. Kasu honetan, Francisco Gaskuek esango du 1915ean. Las señoras no bailan. Los hombres son los únicos que bailan. Eta hori esaten duen urte berean, argazki hau, aterata dago, emakumeak dantzan, Bermeon. Hau da, ukatzen ari ziren, gertatzen ari zen zerbait. Baina aldaketa hau, izugarria da. Pasatu dira, 3 mende debekatzen. Eta ikusi dugu debekuak, izango zitun ondorioak, eta zigorrak, eta abarrekoak. Baina ez zuten lortu emakumeek dantza egiteari ustea. Eta orduan, estrategia aldaketa bat gertatuko da. Debekatu beharrean, ukatu egingo da. Eta badakigu danok ongi jakin ere, ez dagoela zentsura okerragorik nork bere buruari ezartzen diogun autozentsura baino. Askoz ere eraginkorragoa. Eta nola funtzionatu edo nola justifikatuko da hau? Lehen Aita Larramendi hitz egiten genuenean, nola euskal emakumeen zintzotasun hori erabiltzen zuen dantza emakumeek dantzan jarraitzeko aukera baliatzeko edo zilegiztatzeko, justo galtzerdi bat bezala buelta emango diote argumentu horri. Eta esango dute, euskal emakumeak sortzez, zintzoa, kristaua, fededuna, garbiak direnez, eta dantza estenez zintzoa, euskal emakumeek ez dute dantzatu, inoiz. Eta hau, hasiko dira horrela esaten, eta hemen ikusi dugu, Aita Donostia, la mujer asiste al baile para ser bailada, como muy bien se ha dicho, para que ante ella muestre el varón sus habilidades. Edo Pierre Landek, gizonen artean ez neskatxa ez emakumerik sartzen, baina plazaren bazterrean zeuden han jai ontako erreginak bezala, dantza hoien agurrak onetsitzeko jarriak, jasotzeko jarriak. Hori da, momentu horretan, emakumeari egotziko zaion papelak gizartean. Hau da, kontemplatiboa, egon, ederra izan, ikusia izateko, baina inoiz ere, ekimena izan edo protagonismoa edo zentralidadea hori izateko, hori gizonezkoentzat geratzen baita. Claro, nola da posible gezurrau hain erraz, pasatzea? Hombre, erraz ez zen pasa, batzuk esan zuten, Telesforo Aranzadik adibidez, esan zuen, hombre, no sé, en nuestros tiempos hemos visto aurresku femenino, o sea, invertido. O sea, azkenean, momentu batean, azten dia pentsatzen, bueno, baina, nik ikusi dudan guzti hau ez dut ikusi, baina ze gertatzen da, Telesforo Arantzadi antropologo fisikoa zen, bera gehiago interesatua zegoen beste,
ikerketa batzuetan, eta hau ikusita zeukan arren, adituak, jakintsuak, gai horietan beste batzu zian ez, berak, esan zuen, jode, mutiak, ni harritzen naiz, oin esaten dituzuen kontuekin, baina, bueno, zuek jakingo duzu. Eta horrela, gertatuko da hau. Claro, ez da kasualidadea hau guzti hau 19. mende bukaeran eta bereziki 20. mende hasieran eta lehen mundu gerlaren inguruan gertatzea. Zergatik, mundu mailan gertatzen ari direlako generoaren inguruko aldaketak. Genero ikuspegien aldaketak gertatzen ari dira. Eta aldaketa horietako nagusietako badagoela zientziaren aurrerapenaren ondorioz sexuaren biologizazio bat. Hau da, genero bereizketa hori biologikoki frogatu nahi bat, eta hori sortzez biologikoki gertatzen den bereizketa bat dela. Eta biologikoki desberdina dena hasten da proiektatzen praktika jardun edo kulturan ere korrespondentzia bat izan beharko lukela. Hau da, sortzez desberdina baldin bagera, gero desberdin gorpuztu behar dugu gure sexu hori. Eta hori, 20. mendean izugarri azkartuko da ideia hori, eta hasiko da mundu zabalean zabaltzen ikuspegi binario hori gaur egun, horren beste buruko min ematen dizkigunak, eta momentu horretan izugarri indartu eta azkartuko dena. Beraz, binarismo horrek ekarriko du genero kategorien eraikuntza bat eta identidadeak. Eta identidade horietara ezarriko dizkiegu jardun mode desberdinak. Bereizketa hori ahaldiketan nabarmenena izan dedin. Eta momentu hori gertatzen ari den momentuan, hor izango da euskal dantzan aldaketa hauek gertatuko direna, ukazioaren ideia hori. Beraz, bi gauzak bat egingo dute, justu momentu horretan. Eta horixe izango da, euskal emakumeek azken aurreskuak dantzatuko dituzten momentua. Ze, oraindik nobedadeen barri izan ez dutenek, edo ukazioaren ideia iritsi ez den tokietan, inkontzentziak ez jakintasunak ematen duen askatasun horri esker batzuk jarraituko dituzte, emakume batzuk aurreskuak dantzatzen. Hernanin, 1909an, Hernaniko senyorak, emakume familia honetako, etxe honetako alabak ziurrazki, aurreskua dantzatu zutenak, hau da lehen Bermion ikusi dugun argazkia, Bermion 1922an daukagu beste argazki eder hau festetako hasiera emakumeek egindako aurreskuarekin, Lekeition gerra zibilarekin eten zen emakumeek aurreskua dantzatzeko ohitura, berri zen hemen ditugu, berriz herri txikia, baina berrizko San Pedro txiki, ermita oraindikan ere galduago edo bazterrago geratzen da mapan, eta han emakumeek dantzatzen zuten, kasu honetan aurreskua da, eta ezkerrekoa atzezkoa, eta hor ditugu zerbitzariak, hau da, gizonezkoa plazaratu dutenak dantzatua izan dadin. Eta hor, dantzaren jasotzailea, pasiboa, gizonezkoa da. Edo, diasporan. Diasporara albisteak ere beranduago iristen dira, eta aida joko hartzainen festa urtero aurreskuarekin abiatzen zen, eta urte honetan bezala oso ohikoa zen emakumeek egitea lehen aurresku hori, argazkian ikusten den bezala. Orion estropadak beti izan dira gai zentrala, eta arraulariek, Orioko arraulariek, Kontxako estropadak irabazi, herrira itzuli, eta herrian, herritarrak zituzten, ongietorria, harrera, eta aurreskua dantzatzeko prest. Baina aurresku hori emakumek, herriko neskek dantzatu zuten, eta egin zutena da, arraulariak beraien artean, agintariak eta arraulariak beraien artean sartu. Eta horrek ikusten ditugu, zuriz jantzita, sokan, baita desafioa dantzatuz ere. Eta hau garrantzitsua da, ze
Ondoren, pixka bat, berdintasunaren izenean, neskek ere aurreskua dantzatzeko aukera, lehen aukerak emango direnean, esango da, baina neskek desberdin egiten zuten. Adibidez, desafioa, oiar jokoa edo norgeiagoka, aurrez aurre, dantza hori gizonek bakarrik egiten zuten, emakumeek ez. Eta gizurra da, ikusten dugunez, emakumeek ere egiten zutelako. Eta estropada kontestuan ere aurkitu dugu azkenengo urteetan irudi sorta eder bat, 1921 Santurtzin. Santurtziko arraulariak, horreskuman begira dauden horiek, irabazi zuten Ibai Zabalen, Bilboko itsasadarrean, estropadak. Eta hori ospatzeko, Orion bezala, egin zuten aurreskua, eta aurresku hori herriko neskek dantzatu zuten, eta hor, dantzatzen diete, arraunlariei, gero, beraien skin batera sokan txertatu eta elkarrekin dantzatuko dutenak. Hau da, aurresku batez daukagun filme zaharrena. Ez da ezagutzen aurresku baten ikusizko, kasu honetan, grabazio zaharragorik. Eta ez da gizonena, emakumeena da. Eta gainera, dantzatzeko modua ere erakusten digute irudi hauek. Eta hor ikusten duguna da, gizon eta emakumeek aurreskua berdin dantzatzen zutela. Edo lehen esan dizuedan bezala, beti desberdin. Baina ez gizonezko edo ez emakumezko moldean, baizik eta bakoitzak nork bere etxeko edo sortako tradizioko moldean. Hemen ikusten ditugu, soka elkarri osatuta, neska eta mutilak, arraunlariak, agintariak eta herriko emakumeak, neska gazteak, 24 neska izan ziren, aurreskuako, azkenengo parte horretan egiten diren kalejira eta zubietan. Zubi hauek oso bereziak izaten dira, eta bukatzeko fandango eta harina, arraunlari eta neskak eta agintariak danak elkarrekin dantzatzen. Hau guzti hau, aurreskuaren inguruan gertatuko da, baina aldi berean beste zenbait gauza gertatuko dira 20. mende hasiera horretan. Eta hoieri deituko dienik euskal dantzaren eraikuntza. Zen ere lanaren izenburuan, ni aztertu nahi nuen nola eraiki zen genero kategoria eta estereotipoa, genero identidadeak euskal dantzan. Baina nire tesi zuzendariei begiradari esker, ohartu nintzen, hori ez zela eraiki hor, generoa ez zela eraiki. Generoa mundu mailan eraiki, eraldatu eta zabaltzen ari zen zerbait zela. Hemen momentu horretan, netan, gertatuko dena da, euskal dantza dela berregin eraldatu, eta kasu honetan nik eraiki hitza jarriko diodana egingo duena. Hau da, euskal dantza, ordura arte zen euskal dantza eraldatu egingo da, oin ikusiko ditugun interes berezi batzuen mesedetan, eta horrek bat egingo du justo generoen kategoria berrien sarrerarekin. Orduan, bata bestearekin batera, biak ezkonduko zaizkigu hor. Eta hori ikusiko dugu ezpata dantza eta gorulari pospolinen adibideen berez. Sabino Aranak garbi ikusiko du ze garrantzia daukan dantzak, gaztedia aktibatzeko, baina baita herri baten irudi bezala eta simbolo bezala berak sustatu nahi zuen ikuspegi abertzaletasunaren ikuspegi hori zabaltzeko eta edatzeko. Orduan, egingo duena da, euskal dantzak ere behatu egingo ditu, eta hautatu egingo du zein dantza dien egokienak euskaldun nortasun edo izaera hori, beraiek momentu horretan asmatzen ari diren euskaldun izaera hori ongien gorpusten dutenak. Eta erantzuna oso garbia izango da, ezpata dantza. El espatadanza es un baile eminentemente viril y majestuoso.
Hau da, zer esaten du? Dala oso dotorea eta maskulinoa, gizonkoia. Ze ezaugarri mota da hori? Bueno, esango du, aizu, eta no se animarían los pueblos a formar cuadrillas de espatadanzaris. Morroscos hábiles para ello los hay de sobra en nuestro país. Aún podrían formarse comparsas de mayor número de individuos que el usual, que es de 8. 8 taldeetan egiten zen, Bizkaian, espatadantza, eta berak esango du, zergatik ez ditugu egiten talde handiagoak. Aita Donostiak garai berean, pixka bat beranduago, Sabino Araño baino urte batzu beranduago, euskal dantza, ze ezaugarri dituen deskribatzerakoan ere bat etorriko da Sabinorekin. Esango du, el baile masconia es sinónimo de fuerza, agilidad, tipo guerrero, fuerte, angular. Hau da, dantza mota bat, euskal dantza guztiak ez ziren horrela. Dantza batzuk ziren horrela, beste batzuk beste era batera, eta beste batzuk beste era batera. Baina, batzuk hautatuko dituzte euskalduntasuna ongien, beraiek idealizatuta eta irudikatuta dukaten euskaldun izaera hori ongien gorpuzten dutenak. Eta izaera horretan dago maskulinitatea, dago gerrarako jarrera edo behintzat indarra eta borrokarako ideia edo irudi hori. Beraz, espatadantzariak hautatuko dituzte euskal nazioaren ordezkari simboliko izateko. Eta momentu horretan, Bizkaiko herri batzuetan, batez ere Durangaldean, dantzatzen zen hau. Jurretan, Durangon, Abadiñon, Isurtza, Maiabian, Durangaldeko Merinaldean, ezta? Eta, esango dute, ez, hau da, gure euskaldunon dantza eredugarria, eta hau zabaldu behar dugu herri-zerri. Eta beraz, batzokiak sortu ala, lehenengo kontua izaten zen, herri batean, espatadantzari taldea antolatzea. Hau, adibidez, Bergara da. Ordura arte, inoiz ezan horrela dantzatu Bergaran, baina momentu horretan, batzokia inauguratzen den egunean, estreinatzen da bertako espatadantzari taldea. Herri-zerri egiten dute hau, eta hasten dira, San Inazio egunez, hau da, Euskal Abertzaletasunaren egun simboliko nagusian, San Inazio egunez, Donostian eta Bilbon, batzen herri-zerri egiten ziren espatadantzari, antolatutako espatadantzari taldeak. Eta hoiek, izango dira euskal aberri maskulinoa, euskal gizonen, gudaroste simboliko hori, zelai zabaletan erakutsiko dutena, eta simbolikoki bere burua defendatzeko prestatzen ari den herri baten artikulazioa erakutsiko duena. Eta hau ikuspegi guztiz maskulino batetik egingo da, ariketa ohartzen diren arte emakumeak ari direla, hainbat espaziotan ere bere tokia aldarrikatzen, sufragismoaren mugimentua eta lehen feminismoaren olatua. Euskal Abertzaletasunak ere kolpe egingo dio horri eta sortuko da Eusko Abertzale emakume batza. Eta hoien bidez hasiko dira emakumeen tamainako edo moldeko jarduerak bultzatzen. Euskararen transmisioa eta irakaskuntza emakumeen esku geratuko da, azken batean umeekiko, transmisio eta harreman hori emakumeen esparrutzat joko delako, eta jakina, dantza. Orduan, hasiko dira aktibatzen emakumeak dantzarako ere bai. Eta hortarako sortuko dira pospolinak. Pospolinak, sorkuntza bat izango da, eta sorkuntza horretan, osatu, elikatu egin behar dute. Hau da, eman behar dizkiote tresnak, elementuak. Orduan, erropak justo urte batzu lehenago Durangoko Euskal Jaietarako asmatu sortu ziren gorularien erropak izango dira. Hau da, goruetan egiteko barrurako erropa gona sufrido eta ez erabiltzen ziren gona gorri hori,
bihurtuko da emakumeen uniformea. Gerruntzea, hau da korpinua, eta buruko zapia. Txapelak fuera. Txapelak gizonezkoen janzki bezala identifikatuko direlako. Eta zuritasuna oro har geratuko delako gizonezkoen kolore bezala, eta emakumeeri gorria, eta batez ere hori, gorria, emango zaie, pixka bat esanguratsu bezala. Eta dantzak behar dituzte. Bueno, ze dantza hautatuko dira? Ba, oso maskulinoak ez direnak. Hau da, beraien ikuspuntutik, gizonezkoek egiteko egokiak ez direnak. Arkudantzak? Ba, venga. Baina ordura arte gizonezkoek egiten zituzten arkudantzak. Ez. Hemendik aurrera, emakumeek egingo dituzte arkudantzak. Zintadantza. Sabino Aranak. Es monótona y pesada, y no agrada al público. Es más propia de mujeres o de niños que de muchachos ya hechos. Argi dago. Neskentzat. Baina horiek gizonezkoak ziren. Eta hori Bergaran da. Ikusi dugu lehen Bergaran zer hasiko diren dantzatzen. Aurretik, arkudantzak, zintadantzak, dantzak, genero markarik ez zeukaten dantzak. Ziren dantzak, berdin hitz dituzten gizonezkoak edo emakumeek. Baina momentu honetatik aurrera, sailkatuko dira emakume dantza bezala. Eta ja hortik aurrera emakumeek egingo dituzte. Eta azken batean, horrela osatuko da emakumeen errepertorioa. Sagardantza gizonezkoek egiten zuten, baina hortik aurrera emakumeen dantza bezala geratuko da. Eta horrela, dana. Beraz, azkenean, profesiak bere burua betetzen du. Ze, asmatzen dugu, banaketa bat, hori plazaratzen dugu, eta ondoren plazaratutakoa ikusterakoan, gainera, dantza tradizional bezala aurkezten ditugunak, beti egozten diogu aintzinatasuna eta betikotasuna ez danean. Beraz, hori ikusten dugu eta, jaro, gizon eta emakumeak desberdin gera eta desberdin dantzatzen da, eta hori frogatzen dute gure dantzak. Ez da bakarrik jantziak eta errepertorioa, baizik eta azkenean, hautatzen den errepertorio horrek eta janzkera horrek dantzakera ere baldintzatzen du. Eta ondorioz, dantza egiteko molde bat, hau da, oso vertikala izango dena, oso jausikaria, bortitza, ostikada, indartsuak, makillak, ezpatak edo danarakoa elkar jotzeko erabiltzen direnak, horrek guzti horiek dantzakera maskulino bezala kategorizatuta geratuko dira, eta kontrara, horizontalki desplazamentua, salto handirik gabe, espazioan bai, baina lurrera oso pegatuta, hanka bat ere altxatu gabe, saltoa handirik egin gabe, ezerrez kolpatu gabe, askoz ere harmonikoagoa eta ez hain bortitza diren dantzakera, ordura arte gizonezkoek ere egiten zutena, geratuko da dantzakera femenino bezala kategorizatuta. Eta argazki baten, banaketa hau horrela geratuko da. Erdian, vertikala, zuria, ezpatekin, eta bazterrean, emakumea, periferian, eta esan digun, polita egiten, baina protagonismorik gabe. Janzkera, txuria, izan da dantzarako janzkera. Ez da gizonezkoen janzkera izan, baizik eta da dantzarako janzkera. Orduan, ikusten baditugu adibidez Durangon. Apareció la banda de tamborileros seguidos por 8 danzares. Siguieron después 8 jóvenes vestidas de blanco y boinas rojas. Edo Elorrio, elegantemente vestidas de blanco y boinas del mismo color. Edo Azpeitian, dantzariak aurkeztu ziren txapela gorria zeukatela. Donostian, vistiendo a las mujeres en agua y chambra blanca, delantal y boina encarnada. Oso, ohikoa izan da. Eta pixka bat irudikatzeko oso
daukagun argazki apurrenetako bat, emakumeak eta gizonezkoak osatutako dantza talde bat, haude bada, 20. mende hasiera, danak txuriz jantzita, ez daramate ez gonarik, ez praka luzerik, zaraulak edo kalzones, hoie dituzte belaun azpian lotzen zian hoiek, baina txuriz bai eta normalki apaingarri edo korbata edo gerriko koloretsua, gorria gehienetan izango liratekenekin dantzatzen. Berehala, gona guztiz debekatuta izango da emakumeentzat, beraz, toki batzutan jarraituko dute txuriz dantzatzen eta txapela erabiltzen, baina ja gonakin, praka debekatuta dagoelako, gona derrigorrezkoa izango delako emakumeentzat, eta, bueno, lehenengo urteetan, proba-error, lehenengo saiakera batzuk egingo dira, hau da, ondiokan txuriz jantzita, baina txapelakin, amantal txiki batekin, bueno, hor daude, ez? Erdibideko lanak. Hau, dantzan gertatzen da, baina gertatzen da gizarte osoan, eta beste adibide bat oso ikusgarria pelotarena da. Pelotan emakumeek jokatzen zuten, gizonezko jokatzen zuten modalidade berdinetan. Eskuz, eskuz, palaz gara hartan gutxiago, baina zestaz. Eta lehenengo emakume profesionalak ere jazten ziren ez gizon, ez emakume, jazten ziren pelotari. Ze hau ez da gizonezkon uniformea, hau da pelotarien uniformea. Baina ondoren, etorriko da gonaren agindua, eta ez bakarrik gonarena, baizik eta modalidadeen eraldaketa. Eskuz jokatzea edo zestaz jokatzea konsideratuko da abiadura edo indar edo bortizkeria handiko modalidadeak direla, beraz hoiek maskulino bezala identifikatuko dira, eta emakumeentzat sortu egingo dira modalidade berriak, egoki hauak beraien neurrira, hau da, raketistak. Eta raketistak hasieran txapelakin ikusiko ditugu, baina gero txapela ere gizonezkoen janzki bezala kategorizatuko da, eta emakumeeri ere bukatuko zaie kentzen, eta azkenengoek ez daukate txapelarik. Gerra zibilera arte, tarteka han hemen gertatuko da neska gazte batzuk prakak jantziko dituztela eta txapela jantziko dutela festara juteko. Ez dira asko, edo ez dauzkagu askoren testigantzak. Baina daudenak nahiko esanguratsuak dira, ze azken batean, erakusten digutena da, neska gazteek, zer egiten zuten, mutilek, festa egiten zuten mutilek, zeukaten askatasun hori beraiekentzat aldarrikatu. Eta festara juten ziren mutilek, nola juten ziren? Prakarekin eta txapelarekin. Beraz, neska gazteek zer egingo dute? Nik festara aske joateko erropa jantziko dut. Eta ez etxean geratzeko gona edo soinekoa. Praka eta gonaren arteko borroka hau ez da ere Euskal Herrian bakarrik gertatuko, mundu mailan gertatuko da, eta gainera nazioartean moda diseinatzaile ezagunek ere parte hartuko dute. Coco Chanelek aldarrikatuko du prakaren eta trajearen erabilera emakumeen aldetik, eta beste batzuk guztiz gaitzetsiko dute hori. Eta Marlene Dietrich izango da, pixka bat, Coco Chanelen ideia hori gorpuztuko duen modeloa. Hau, emakumeak horrela ere jantzi daitezkela aldarrikatuz. Baina hau gerra hau hemen behintzat galdu egingo da, eta gure amama guztiak kondenatuak izango dira beti gona jartzera eta praka beraien armairuetatik desagertzera. Bueno, hau da, daukagun lapikoa eta daukagun egoera 20. mende hasiera horretan, orain 100 urte, eta hori da gertatuko zaiguna. Batetik badaukagun nazioa, generoa eta morala, hirurakor elkarri eragiten, eta horren erdian, dantza, guztientzat baliagarri gertatuko delako ispilu moduan. Dantza
espazio publiko eta zentralian egiten den jarduera bada, eta balio simboliko handia daukana hasieran ikusi dugun moduan. Beraz, dantzaren bidez gorpuztu eta sozializatzen ditugun ideia, kontzeptua, simboloak, indarra handia daukate. Eta generoari dagokionez, oraindik gehiago, ze hain zuzen ere, gorputza da generoa gorpuzteko edo adierazteko tresna eraginkorrena. Eta beraz, dantzarako gorputza erabiltzen danez, dantzaren bidez, momentu zehatz batean, euskal gizarteari esan zaio gizonak eta emakumeak desberdin garela eta beraz desberdin dantzatzen garela. Edo, alderantziz, desberdin dantzatzen garenez, desberdin garela eta bakoitzak gure gizarte honetan, gure gizarte honetan, jokatu behar ditugula funtzio eta posizio desberdinak. Bukatu zen hori, Gerra Zibilak beste aro bat ekarri zuen, oraindik okerragoa, baina emakumeak han hemen, lehen debekuekin kontatzen genuen bezala, debekatu, baina emakumeak jarraitu dute dantza egiten, han hemen, beti izan dira emakumeak han hemen eragozti edo debekatzen zitzaien dantzak egiten jarraitu dituztenak. Hau da, deba, 60ko hamarkada, 67, 68 inguruan, eta garai hartako emakume batzuk, ezpata dantza, dantzatu zuten herriko jai nagusian Sarroke egunean. Baina gero, 70ko hamarkadan berriz ere, atzera bota zieten, eta hau izan da betiko historia. 21. mendean sartuta ere jarraitu dugu berdin edo pentsatu nahiko nuke, ia definitiboa edo erdi definitiboa den bidean. Hau Andoain da, goiko irudia da axeri dantza eta bekoa ezpata dantza Santa Cruz egunean egiten dena. Eta axeri dantza oso garrantzitsua izango da, 21. mendean sartu eta 2000. urtean bertan, lehenengo aldiz emakumeek dantzatuko dutelako gizonekin batera, eta bereizi gabe. Ze ideia, azken batean egosten den ideia da, bereizita dantzatzen dugunean ere, oker ari garela, asmatutako bereizketa hori indartzen ari garelako, eta fuinean, bai axeri dantza egiteko edo ezpata dantza egiteko, ez daukagula genero kategoriaren beharrik. Ze denak dira dantzariak, axeri dantzariak edo ezpata dantzariak. Eta ez du ezerrez aportatzen hor gizonezko edo emakumezko izateak, ez baldin bada mugak eta bereizketak jartzea batzuri eta besteri. Lizartzan 2004an eman zuten pauso hori, ez erraz eta ez lehenengoan, ahalegin eta borroken ondoren, eta poliki-poliki, jundira etortzen, beste esparru batzuetara, adibidez, Urrezko Dominean, Gipuzkoako diputazioak ematen duen Urrezko Domineko ezpata dantzan ere, neska eta mutilak aritzen dira, neska eta mutilak eta besteak, ze azken batean, ez zaigu inporta hori ezpata dantzariak direlako denak. Eta ez duelako ezer aldatzen horrek. Donostian, adibidez, Añorgakoak ere izan dira horretan aitzindariak, eta azken urtetan Lesakan eta beste zenbait herritan berri zen azkenean, dantzari dantza ere ezpata dantza hasi dira neskak egiten. Eta bukatzeko irudi hau ekarri nahi dut, ze aitzindariak garai guztietan izan ditugu, eta batzutan isilperatuak eta ahaztuak geratu dira. Eta hauek dira gure ezpata dantzaren 8 emakume ahaztu, baina 8 aitzindari. 1921an, dena kontra zuten momentuan, eta dena debekatua eta eragotzia zeukaten momentuan, ezpata dantza ikasi eta ezpata dantza dantzatu zutenak Bilbon. Eta hau egin, eta handik hilabete gutxira, Aita Donostia berriz ere Bilbon zen, hitzaldi bat ematen, eta esateko, es indudable que las niñas no pueden bailar todas las danzas vascas. El espatadanza vizcaíno, por ejemplo, y varios números del guipuzcoano no se han hecho para ellas.
Eta irudi horretatik, 85 urte pasatu behar izan dira, berriz ere, ezpata dantzan, emakumeak eta gizonezkoak berdintasunean dantzatzera pasatu arte, eta bada zerbait. Eta ez daukagu, erru guztia ez ordukoeri, ez ondorengoeri pasatzerik, baizik eta gaur egungook gure ardurak. Eskerrik asko. Norbaitek galderarik edo zehoz esateko badaka, Anak daka mikrofonua. Egia esan, zuk eman duzun norabide guzti hori guztiz logiko eta egokia dela, oso ona, benetan. Gertatzen dena esate baterako, sokadantza hartu duzu ardatzen nagusi bezala. Baina gero herri bakoitzak badauka bere dantza jatorrizkoa, nik ez dakit, San Miguel Arretxinaga eta hoietan antzineko iturri horiek nola banatzen dute. Gizonezkoak bakarrik dantzatzen dute, edo Zumarragako hori edo ezpata dantza edo hoiek ze jatorri daukate. Zen dut generoen ikuspuntutik. Bai. Ia, adibidez, ezpata dantzetan eta xemeingo horretan ez dugu aurkitu emakumeek dantza egin zuten testigantzarik. Eta hori aurre ikusten genuen ikerketa abiatzerakoan. Horregatikan, ni nire buruari galdetzen nion merezi ote zuen ikerketa honek egitea. Ze ez demagun aurreskuan ere ez zela agertu testigantza bat ere ez. Horrek zer esan nahi du? Emakumeek ez dutela aurreskurik dantzatu nahi izan 5 mendetan, edo emakumeri ez zaiela utzi baimendu dantzatzea epe horretan. Ze ikusi dagoena da, debekuak behin eta berriz. Eta debeku batzuk dira malguauak eta beste batzuk zorrotzauak. Ezpata dantzetan ez dakigu, baina ezpata dantzak egiten ziren prozesio eta korpus bezalako festetan. Eta korpus festetan eta prozesioetan emakumeek dantzatu dute. Zer ez dakigu? Ez dakigu, esan dut gaur egungo ekartzeko, ez gera gai, xehetzeko horren beste. Baina hori. Deriba oso interesgarria da. 20. mendeko hasieratik onatago eman diren pausoak oso gertatzen dena badira, hortatik aparte dauden beste aspaldiko dantza horiek, ez? Horren informaziorik orduan. Bai, eta posible da, egotea dantza batzuk inoiz emakumeek dantzatu ez dituztenak, nik ez dut zalantzan jartzen hori. Ze, ez goaz ere gure buruen gainatzera. Hau da, esatia historian zehar emakumeek dantzatu dutela, ez du esan nahi historian zehar berdintasunik egondanik. Egonda, patriarkatu bat, eta dagoen bezala orain, eta egonda emakumean kontrako indarkeria sistematiko bat. Eta orduan, baina horrek, kontua da, horrek zerbait justifikatzen ote duen gaur egungo praktikan baterez. Eta adibide zehatz batzuetan ikusi dugu, gainera, gezurretan ibili gerala 100 urtez. Orduan, gero, beste aspekto bat, ez? Oain momentu honetan, lehengo igandean izan zen eskontza bat
Roncesvalles zen, eta volanteak lehenbiziko aldiz ere, senarremazten aurrean, nik pintzat ikusitako lehenengo aldian, eta neskak egiten zuten volantearena, ez gero polkak, baizik eta volante lana gauza bera, lesaka, gauza bera, Zumarragan, gauza bera, leku askotan gertatu da, Oñatine bai. Ez da gertatu gizonezko dantzari gutxiago dagoelako gaur egun? Kasu batzuetan bai, eta beste batzuetan ez. Zan dut, Oñatia aipatu duzu, ez da kasu hori. Ze Oñatin korpus dantzetan bederatzi dantzarik egiten dute dantza, eta ez bederatzi, baizik eta zeuden dantzatu nahian, 20 piku mutil. Eta beste horren beste neska. Eta orduan, hautatu dituzte onenak, kontuen hartu gabe neska edo mutila ziren. Lusaiden adibidez, ez dakit kasu horretan, baina Lusaiden, justo laster izango da, volante eguna, Pasko igandean, eta erabakia hartu da, adostu da edo boskatu da, baina ez dantzari falta dagoelako. Ze Lusaiden volante egunean ateratzen dira, herriko, herritarrek denak edo pila bat dantzara, eta ez dago gutxunerik. Beste toki batzuetan hori gertatu dute? Bai, kasu batzuetan gertatu da, gizonezko gutxi dantzaren alorrean, eta beraz emakumeak sartu dituztela. Baina, esango nizuke, batzuetan hori epe motzeko kontua izan dela. Garain, 2004 eta 2005ean mutilik ez zegoen, eta ezpata dantza neskek eman zuten. Baina, hori ikusita, mutil batzuk suspertu zituzten eta hurrengo urterako ziurtatu zuten 8 mutil izango zirela neskek egin ez ezaten. Orain, beste gauza bat bai gertatzen ari dena, eta da, emakumeak parte hartzen hasten diren festa eta tradizio gehienetan, orain arteko esperientzia da, urte gutxitara mutilak desagertzen hasi direla. Eta horrek ematen digun lesioa, benetan oso tristea eta larria da. Zan nahi du, gizonezkook protagonismo esklusiboa ziurtatuta ez daukagunean, interesa galtzen dugula jarduera horretan. Eta hori, gizarte honetan, oro har dantzarekin gertatzen ari da. Hor ikusi ditugun irudi horiek milaka dantzari gizonezkoz beteta plazaetan, izan da, herri bat dantzan eginduna, gizon eta emakume, eta gaur egun, hau da, herri bat, bakarrik emakumeek dantzatzen dutena. Eta gizonezkoak, guztiz, abandonatzen ari gara dantza. Eta, bueno, gero beste irrati saio batean erentzun nuen, bastan aldean bazegola ere arazoa, zeren mutiko dantzak eta galtzear zeudela, gizonezkoak ere etzutelako nolabait jarraitzen bere haien utura, neskek hartu nahi zuten paper hori, mutikoak nolabait berriz zabaltzen jarraitzeko eta ikasten jarraitzeko, eta hor bai, sekulako eztabaideak izan ziren gizonezkoen artean, horren berri baduzu? Bai, hori izan dira, nik pixka bat ikertu dut hasiera, baina hori izan da, pixka bat Hondarribita Irungo alardearen ondoren, dantza alorrean izan den gatazka, gatazkak izan dira, han hemen, orain ez kontatzen dut, natural junda, batzuk azpitik edo ez azpitik borrokatu behar izan dute hau gertatu dadin. Eta beste kasu batzutan agerian, eta bastanen kasua hori da, egon dalako, ez dakitoin momentuan, azkenian pandemiak ere dana zarata hori momentu isildu indu, eta ez dakigu hori nitze gertatuko den, baina hainbat urtez, zenbait gizonezkoen partetik, bastanen egon da emakumeek dantzatzearen kontrako jarrera aneko bortitzen. Gehiago ez badaude, mila esker, Oier, oso interesgarri izan du da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Inor liburu nahiko baldin badu, ontxe hor da kasu,